Urtero bezala hemen ospatzen duguna da, pixkat Sahararen egoera pixkat azaldu, eta hemen ikusten zuen modun, egiten duguna da karpa bat ola eraiki, eta barrun postuk daude, eta Saharar emakumeek eta gizonak ebai pixkat aldarrikatzeko Saharar autodeterminazio eskubidea eta independentzia aldarrikatzeko. Bueno, Sahararen egoera da, lehen da bizti esan beharra dago, 1975 Marokok ilegalki okupatu zuen eta militarki okupatu zuen Sahara. Honek gainea Espainiar estatuak intziona da Maroko eta Mauritaniai Sahararen herrialdea saldu. Eta geroztik Marokok okupatzen du militarki eta bai ilegalki Saharar herrialdea. Hemen ikusten zuen modun eraiki hemen karpa bat, jaima bat bestela, eta bertan aurki ditzakezue bai emakumeek, bai umek eta bai gizonezkok Sahararrak dianak pixkat batzuk adibidez inbauena da pixkat azaldu egoera. Beste batzuk tea prestatu, beste batzuk hemen daukate postu bat saltzen adibidez kamisetak, pultserak eta beste hainbat artikulu saltzek juzte. Ikusten modun atzo hasi zen eta pixkat egualdia ez da laguntzen nahi, baino hemen jendea ikustea pixkat behar dana gutxinez badago jendea eta interesatuta ikustea jendea, hori eskertzea.